Egunon, eta, eskerrik asko, zuei, gonbidatzeagatik. Ez dakat denbora asko, denbora gehiago beharko nuke, esan nahiko nuken guztia esateko, orduan saiatuko naiz. Gauza, garrantzitsuenak esaten eta askar esaten. Oinarrin, Jose Mari daki hobeto, baina orain dela 6-7 urte edo, abiatu ginen, hainbat lagun, erakunde diferentetakoak, eta hasi ginen pentsatzen pixka bat aizia herritarra, euskalduna, zer izango litzateken, hasi ginen geure buruak formatzen, hasi ginen irakurtzen, ikusten, ezagutzen, zer egiten zen, eta gure asmoa izan da, nolabait, ezaugarri eta oinarri filosofiko zehatz batzuk dituen proiektu bat, proiektu ireki bat, oraindik ere eraikuntzan dagoena, osatzen hastea, nolabait kontutan hartuta bizigaren lekua. Alegia Euskal Herrian gaudela eta gero baita kontuan hartuta tokian tokiko ezaugarriak ere garrantzitsuak direla, ezta. Eta orduan, hainbat dokumentu osatu ditugu, eta horietako bat hau da, ez da. Izenburu luzea duen hau, ez da. Aurren aisialdi parte hartzailea, euskalduna ezitzailea, eta herritarra garatzen. Alegia guztia, bai? Nik uste dute, esaten den bezala, zerbait lortzeko lehenik eta behin dena desiatu behar dela. Eta ero, horren erdia lortzen baezu, ez da horizki. Horregatik, guk, guazen haundira jotzea eta guazen elementu guztiak gure galbaetik eta gure jakintzatik eta gure esperientziatik, urte askotako esperientziatik, zer atera dezakegun eta zer formulatu dezakegun, ez da? Hemen badau, esaldi bat, komplikatu xamarra, edo luze xamarra esango dugu, baina hor biltzen da nolabai gure filosofiaren hitz giltzarri guztiak, ez da? Guk esaten dugu zergatik eta nondik abiatzen gara eta nora joan nahi dugu, ez da? Eta hor jartzen du, giza garapenerako jolasa eta sormena funtsezko tresna da. Aurren kultura aitortzea. Aurrei benetako parte hartzea eta erabakitzeko ahalmena ematea. Aurrek, eraikitako aizia ezitzaile eta euskaldunaren bitartez. Aniztasunean berdin eta parekide. Eta ingurumen naturala eta kulturala zainduz. Komunitate sarea eta auzolana indartuz. Eta pertsonen arteko harreman osasuntsu justu eta segarriak jostea. Hauxe da guztia. Saiatuko naiz esplikatzen, hor agertzen dira gorriz markatuta, 7 hitz, saiatuko naiz esplikatzen hitz bakoitzaren azpian ze filosofia dagoen edo guk zer ulertzen dugun bakoitzarek. Lehenengo galdera litzateke zer da aurra. Pentsatzen dute hemen bildu zaretenok ez dakit inoiz galdera egin diezen zuen buruari, baina seguru baduzuela definizio bat esateko zer den aurra, ez da. Gure gizartean, oroar, aurra konsideratzen da, esaten dugu, umei esaten digu zuek izango zarete etorkizuneko pertsonak. Zuek etorkizunean erabaki barko duzu, eraiki barko duzu, antolatu, bizi, zuek egin barko duzu, ez da. Hori ez tegia, hori gezurra da, edo beste modu bat esan da, hori esaten duna, zer ari da esaten, ez da? Aurra zergatik da etorkizuneko persona bat, eta ez da gaur egunekoa. Ez aldaka hori bizi, ez aldaka iritzirik, ez aldaka impresiorik, ez aldaka ametsik, ez aldaka ideiik, ez aldaka asmorik, gogorik, Beraz guk lehenik eta behin esaten duguna da, aurra da gaur eta hemen bizi den pertsona. Ez da etorkizunekoa. Ez da guk, nolabait, aur horrek, gure seme-alabak, edo gure inguruko aurrak, edo guk ezten ditugunak, edo horiek, nolabait, guk beraiengan proiektatzen dugun hori. Hori iztia, edo ez lukete izan behar, ez? Aurrak ez dira, nik imaginatzen dut nire semea izango dela, zer, ingeniero bat izango dela zer. Ez hori ez da, nire aurra orain da.
eta orain ditu iritziak, eta orain ditu apetak, eta orain ditu erabakiak, eta orain daki eztabaidatzen, eta orain daki jolasten, eta orain daki pentsatzen, eta ez da gero da orain. Beraz, kontutan hartu behar dugu, ja, dagoeneko. Alegia, gu bezalakoa dela, bai? Ez dela gu txiki bat, bai? Gu garenaren gu txiki bat, bai? Askotan horrelako tentazioak izaten ditugu, ez da? Uste dut hori pentsamendu orokor badela, orduan guk esaten dugu, aurra pertsona da gaur hemen eta orain. Eta esaldi honek, hain simple ematen duen esaldi honek, implikazio handiak ditu horrela hartzea, aur bat ez da. Zergatik, pentsatzen duzunean norbait txikia izanagatik, edo helduegia izanagatik askotan gure zaharrekin ere gertatzen delako, edo emakume izategatik, edo beste arauan sartzen ez den, edo arautik pixka bat albora geratzen den, edo esaten duzunean pertsona dela, haizea esaten, erabaki eskubidea dula, iritzi eskubidea dula, parte hartze eskubidea dula, eta azken ari gara esaten, herritar bat dela. Eta herritar bat izatea, esan nahi du, guri eragiten diguten eremu eta leku guztietan parte hartzeko aukera izan behar dugula. Hasi, etxeko komuna nork garbituko duen erabakitzetik, eta bukatu udaletxeko plenoan erabakiko dien gauzak erabakitzetik. Herritarra izatearen implikazioa hori edanak dira. Beraz, ideia sakonekin gabiltza. Aurrak gu dira, gu gara aurrak. Aurra, hemen kasu honetan, gu gara, eta beraiek gu gara, alegia denok pertsona gara, baina beste modu batea esan da. Aurra da pertsona izatearen paradigma, edo paradigma egokienetako bat izango da. Bukaeran ere esango dudan bezala, aurra sartzen den atetik, sartzen garelako guztiak. Heldua sartzen den atetik, jende asko kanpoan geratzen da, ez da kabitzen. Ume bat kabitzen barin bada hemen, hau leku eder bada, edo zeinentzat. Edadeko jendeantzat, gaixo daudenentzat, edo diferente diren guztientzat. Leku bat helduentzat bakarri barin bada, jende asko uzten dugu kanpoan. Orduan askotan, aurra sartzen den tokia, izango da leku osasuntxu bat eta bizigarri bat. Hor beste esaldi bat, umeek asko dakite, esan dugu, ez? Eta beraien iritzia dituzte. Hau da nire semea, orain dela urte desente. Uste dute, behar badak guraso zaretenok esaldia bentzun dezutela. Zer nik uste nuen nire semeak bakarrik esatezula, baina gero kontuatu naiz. Askok esate dutela, ez da? Ama txikia zarenean ulertuko duzu. Alegia, gauza askotan gu baino gehiago jakin dezakete. Edo guk galdu dugun, bidean galdu dugun jakintza mota bat, beraiekin garatzeko gaitasuna dakarte jaiotzetik guztiok bezala. Haurtzaroaren kultura. Aurrekoarekin lotuta, ez da? Aurra zer da? Jaiotzen da eta edo eskolara doanean 2 urtekin edo haurtzaindegira. Zer da? Hutsa dagoen persona bat, arbel zuri bat, guk bertan idatzi behar duguna, guk irakatsi egin behar diogu, jantzin behar diogu, esanin behar diogu nola diren gauzak. Guk uste dugu, eta nahiz eta pedagogiaren munduan korronte diferenteak egon, guk uste dugu haurtzaroaren kultura bat existitzen dela. Aurrak badakarzkila bere ideiak, baditula bere hipotesiak, badakila zer dan bizitza, zer dan heriotza, galdera horiek, nolabait gizakiok, mundu hontan, oinarrizko gure bizipena eta azken fina horixe da, zertarako etorriko gara eta halako batean hau bukatu ingo da, hori da, sakonean bizitzan egoteko arrazoietako bat, ez? Aurrek hori oso txikitatik hasten dira beraien hipotesiak egiten, ez da? Eta esaten, bizitza hau da, heriotza hau da, edo zu nortzara bestean hor da, ni nor naiz, gauza guzti horiek, gure bizi osoan zehar, gure buruari erantzuten jardun beharko dugun galdera horiek, oso txikitatik hasten dira egiten. Eta beraien erantzunak dituzte. Askotan iruditzen zaigu, erantzun horiek diala infantilak, umekeriak, eta ez dia inondik inora, ez da. Jakintzaren kategorizazio horiek oso maltzurrak izaten dira, ez? Eta hemen pentsatzen dugu, demagun, agintari politiko handiek, edo zientzilari handiek dutela jakintza, eta zientziak esaten duna dela
egia absolutua, eta azken finean sinismen kontuak dira, erlijioa bezalaxe, oso antzeko gauza dira. Beraz, norberaren bizipenetik, oso umetatik sortzen diren hipotesi, pentsamendu, iritzi, erabaki, amets, sormen, prozesu guzti horiek ikaragarri garrantzitsuak dira eta aurrak berarekin dakartza. Horrek esan nahi du, horiek entzun egin behar diela, kontutan hartu behar diela, edozein irakaskuntza edo parte hartze prozesuetan lanketa hori egin nahi badugu bentsat. Hemen nire semearen hau demostratzeko, nik hau dana banoa ikasten edo bagoaz kolektiboan ikasten eta ni banoa nire semearen esperientzian ikusten. Nire semeak 5 urtekin esaten dit. Ama zuhiltzen zarenean landare batetik jaieko zara berriz, eta orduan nik zainduko zaitu. Hau da, bizitzaren, deriotzaren hipotesi, netzako, entzundeten zoragarrena. 5 urtekin esaten du ume batek. Ez nire umea bereziki azkarra darako, badakit ume guztiek dituztela hipotesia hori, ezta? Hau zer da, erlijio katolikoak ematen digunaren oso konparatuta oso txikia, oso bazterrekoa, zientziak gaur egun ematen digun heriotzaren esplikazioa askoz maila gutxigoko afirmazioa da, netzako, esan nahi dut, dena dala azken finean, ideologiaren, sinismenaren eta zure bizi espektatiben eta zure bizitzeko behar dituzun helduleku horien inguruan osatzen ditugun hipotesia guztiak. Eta plan horretan guztio garela oso berdinak eta baita ere umeak. Beraz, aurren kultura hori berez dakarkitena ikusi, onartu eta errespetatu beharra. Jolasa eta sormena. Tonucci, hau berba ezagutuko duzue, pedagogo italiarra, oso ezaguna, besteak bestea aurren hiriaren proiektua martxan jarri izan dulakoan bat tokitan, alegia umeek edo gaztetxoek herriko erabakietan parte hartze eta erabakimen aktiboa izateko prozesuak martxan jarri izan ditu hiri askotan, ezta? Eta berak esaten du aurrek ikasten dutela jolasaren bitartez, ezta? Jolastean dabiltza, eta guri jolasa iruditzen zaigula dela, denbora galtzea, edo gu orain jolasean jarriko bagina, izango litzateke denbora galtzea, ezta? Tonucci esaten du, ume bat jolasean dagoenean, hori dela, arte sormen baten, edo eta zientzia ikerketa baten bareko prozesu bat. Eta hori denok ikusi dugu, ume bat zerbaitekin interesatua jartzen bada, egon liteke 4 ordu gauza batekin, bere munduan sartuta, eta asmatuko du, jolasten ari den horrekin, berdin da zer dan, zer egiten duen, asmatuko du zerbait. Asmatuko du eraikuntza bat, edo asmatuko du ipuin bat, edo asmatuko du hipotesi bat, ezta? Orduan, jolasaren garrantzia, jolasaren bitartez ikasten delako txiki-txikitatik. Eta segurazki, gure ikasketa guztiak, bai formalak, bai akademikoak, bai bizitzak ematen dizkigunak, jolasaren bitartez ikasiko bagenitu, berora galtzen dugun bai bat, behar bada beste emaitza batzuk eta beste jakintza barneratzeko modu bat izango genuke eta baita ematekoa. Lehen esan duguna, aurra pertsona barin bada, herritarra da, bai? Eta herritarra izatea da, eskubideak izatea eta bete beharrak izatea. Eta baita ere, inplikatzen du aurra pertsona gisa onartzen badugu, gutar bat dela, beraz, ez da inbeste, herritar izateak esaten du, ez da inbeste guretzako egin dezaten, agintariek egin dezaten guretzako, bai? Edo ez da ginork egin dezan guretzako, baizik eta guk egin dezagun guretzat. Hori da herritar izatea, hori da herritartasuna, bai? Alegia, demokrazian sakontzea. Azken finean, horretaz ari gara. Nola egingo ditugu gure eguneroko praktikak eremu guztietan gero eta demokratikoa. Parte hartzaren bitartez, eta guk geuretzat eginez. Ez delegatuz. Ez besteek egingo dute guretzako, ez da? Aurren kultura hori nola errespetatzen da. Hau oso labur esango dut, baina bi ideia funtsezko, Tonucci honetaz asko ikertu du, eta berak badu kontzeptu bat esaten duna belarri berdea. Helduok, nolabait guk
geure belarriak jarri behar ditugula heldugabeak balira bezala, ikasi gabeko belarriak, belarri garbi zentzun behar dugula ez, edo begi garbi ikusi, izango genuke egokiago euskeraz ez. Zer nahi du, entzuten ikastea. Edo beste modu bat esatea, entzuten desikastea, bai? Alegia, badirela gauzak esplikatzeko beste hizkera batzuk, bai? Eta ume bat esaten ari danean, lorontzi hau, ez da zer da, zerbait esaten nahi da, bai? Bere metaforekin edo zerbait esaten nahi da, orduan hori da ulertu behar dena, hori da entzun behar dena, bai? Berba ume batek, esan lezake edo ez, berba ume batek esaten du, orain txeon dutzezat, jostailu bat galdu dula, eta behar bada, ari da esaten, beldur naiz, zu galduko zaitu dela. Entzuten ikasi gara zer esaten ari diren. Hori, eguneroko praktika dira, ez da? Pentsatu behar dugu, badagoela beste hizkera bat, guk azkenean ezigara, pasagara hainbat prozesu ezitzaietatik, formalak eta informalak, eta iritsi gara hizkera aman komun batera, adibidez plaza honetan erabiltzeko moduko batera. Etxean beste modu bat hitz egiten dugu, bikotearekin beste modu bat hitz egiten dugu, gurasoekin beste modu batera, eta gauzak beti nolabait badute bere hizkera, badute bere metafora eta badute bere esanahia. Beraz, umeak entzun egin behar dira belarri heldugabe horrekin, ezta? Eta behin entzuna ez da nahikoa entzutea, bai? Lortzen dugu entzutea, ezta? Eta entzuteak esan nahi du, baita ere, horrek jartzen du, ezta? Ondoan eseri. Ondoan esertzeak esan nahi du, fisikoki esertzea. Esan nahi du, umeak altura ugari badu, gu altura horretara jarri behar dela. Umeari ez diogula goiti bere hitz egingo, baizik eta jarriko gara dela altura berean, fisikoki. Orduan, ondoan eseri eta entzun. Baina ez entzun bakarrik, baizik. Kontsekuentzi guztiekin, ni esertzen ba naiz ume horren ondoan, edo ume talde horren ondoan, eta entzuten badut, eta ulertzen badut, esan nahi du, kontutan hartuko dudala. Baina kontutan, kontsekuentzi guztiekin. Ez du balio, esate umei, orain bilduko gara, eta erabakiko dugu zerringo dugun gaur arratsaldean. Entzuten dugu, esaten dute, ulertzen dugu, zer nahi duten, eta gero guk erabakitzen dugu, bai edo ez, modu garbi batean, edo batzuetan ezkutuka, ez? Pixka bat, manipulatuz, hori bai, hori ez, bai? Alegia, kontsekuentzi guztikin. Nahiko irautzaile da hau pixka bat, ez da? Ez da erresa, hau egitea, baina horrela egin behar da. Ez du balio geure buruari trampak egitea, eta ez da ere, aurrei trampak egitea. Komunikazio argia, zintzoa eta irekia, eta zer buru ditugu? Kontutan izan behar dugu, zubiak eraiki behar ditugula aurre eta helduen artean. Harremana hartu eta berrartu. Nik uste dut gure gizarte honetan, gaur egun, eta berbada beste kultura batzuetan ez da horrela, eta komunitarismoa asko zindarra handiagoan dagoen beste gizarte batzuetan ere ez da horrela, baina gurean oso gizarte sailkatua dugu, ez da? Hasita eskoletik adinka umeak danak sailkatua, bakoitza bere gelan, bere kutxan, eta ez die irtetzen hortik, eta kalean, eta bestean, eta gazteak hemen, eta zarrakan, eta neskak hemen, eta mutilakan, eta migranteak, eta bertakoak, eta zuriak, eta beltzak, aberatsak, eta pobreak, dana da, sailkapenez jositako kartzelatxo batean bezaila. Aurre eta helduen artean ere hori badago, oso garbi dugu, zer dan aurra, zer dan heldua. Nun dagoen boterea, nun ez dagoen boterea. Nork erabakitzen duen, nork ez duen erabakitzen. Norden gutxiago, munduko maitasun guztiarekin. Baina norden gutxiago, norden txikiago, oso argi daukagu. Gugarela handiago, eta gugarela azkarrago, eta gugarela inteligenteago, eta daukagula boterea, harreman hori antolatzeko. Beraz, aurre eta helduen arteko harremana da botere harreman bat. Harreman gehienak bezala ez da, gertatzen diren bezala. Baina gure gizartean bereziki, iruditzezat eta gero eta gehiago behar bada ez da. Azken finean, gure gizartea, hor jartzen du ez da, helduzentrismoaren gainean dago eraikia. Esango bagenu orain, nor da hemen sujetua, sujetu politikoa edo nor da dan hori hemen, bada persona heldu bat.
Nork egin barko luke hemen zerbait garrantzitsua, pertsona heldu bat imaginatzen dugu guztio. Eta lepoa jartzet imaginatzen dugula gainera gizon bat dela. Eta gainaz zuria dela. Eta gainaz bertan jaioa dela. Eta gainaz ez dela pobre izango. Eta gainaz heterosexuala izango dela. Hori da guk imaginatzen dugun persona nolabait edozein prozesu, edozein erabaki, edozein arazo bideratu ahal izango lukeena, ezta? Bueno, gaur, jende asko apartean gehatzen da, bazterrean gehatzea, aukera gabe gehatzea. Besteak beste aurre, besteak beste emakumeak. Eta gure gizartea bada pixka bat, harreman asimetrikoak, bai? Beti gora eta beran dagoena, bai? Gizona, emakumea, heldua, aurra, bai? Bertakoa, migrantea, langilea, ukazaba, bueno, beti egian horrelako harreman asimetrikoa egiten. Eta gainera, harreman asimetriko horiek konprobatu dugu, egunero konprobatzen dugu, gatazkatxoa dira. Beti gatazkaren gainean ari gara gauza konpontzen ez da. Bueno, hitz baten, haurren eskubideen nazioarteko aldarrikapena existitzen dela, eta badia mundu mailako tratatu gehiago ere bai, espezifikoki haurren eskubideaz hitz egiten dutenak, hemen batzuk aipatzen ditugu, herrialde asko onartuak dituzte, baina ez herrialde guztiek, ez adibidez, haurren hori paradigmatikoki estatu batuetan ez dago onartua, ez? Nolabait gure, esango duke, gure mendebaldeko pentsamenduan herrialde aurreratuena konsideratu dezakeguna, edo nolabait haien itzalean gure kultura aldatzen, bermoldatzen eta imitatzen gozen Europako herrialde guztiak atzetik daudela ez da. Eta, bueno, hor, nolabait, bizitzarako, babeserako, garapenerako eta parte hartzeko eskubidea aitortzen zaie umeei. Bueno, hau dena idatzia dago, aspalditik eta gero praktikan gutxitan jartzen bada. Bueno, hau importantea da. Iristen bagara umeen parte hartzea pertsona direlako eta gu bezala. Naiz eta guk erabakitzeko eskubide gutxi dugun, pentsatzen jartzen bagara. Erabakitzen dugu, gure etxean, eta nun gehiago erabakitzen dugun benetan, ez? Baina parte hartzea eta erabakimena demokratizatzen eta zabaltzen goazenean, eta uste dut hori gaur egun Euskal Herrian kasi baztertu ezin den ezaugarri badela, gure bizitzako eremu guztietan, gauzak beste modu batea egitea, ezta? Modu integratzaileagoa, modu demokratikoagoa, modu zintzoago batean egitea. Bueno, importantea da analisi hau. Robert Hart, hau da, haurren eskubidean eta asko landu duen soziologo bat, eta berak aipatzen du haurren parte hartzea nola egiten dan edo nola egin liteken ez da. Txuleta hartu behar dute. Bueno, berak esaten du daudela zortzi maila eskilara batean parte hartzea. Hasita parte hartzea ezten batetik, parte hartze eder bat izango litzateke. Bueno, bosgarrena jartzea aztu zait, baina esplikatuko izan. Bueno, lehenengoa da, berak esaten duna manipulazioa edo parte hartze manipulatzailea. Bai? Eta hau da, aurrak erabiltzen ditugunean, helduen mezuak transmititzeko. Aurren intereseko ez den gai batean. Adibidez, manifestazio bat egiten dugu ez tegize gairekin eta pankarta eramaten aurrak jartzen ditu. Bai? Noski aurrei galdetu gabe, gaia tratatu gabe, behar bada beraiekin ez joan gai bat da, eta jartzen ditugu zergatik, badakigulako aur bat pankarta batean, heldu bat baino limurtzaileagoa dela. Hori, jarten arabera da parte hartze manipulatua. Bigarrena da parte hartze apaingarria edo dekoratiboa esaten duna berak. Eta hau da antzekoa, baina, esaten du adibidez, kasu honetan, baita ere, helduen ideiak indartzeko gauza bada, eta adibide balitzateke, ekitaldi batean, helduen ekitaldi batean, aurrak kantatzen jartzea. Urrats bat gehiago da, lehenengotik, aurrek zerbait egiten dutelako bere kabuz, kantatu egiten dute, dakiten zerbait egiten dute. Gutxien ez hori badakite egiten. Lehenengoan, telazati bat aramate.
Berba ez da egite, ez da ze jartzen dutela zati horretan, ezta? Bigarrengoan, kantatu egiten dute, pixkat zerago. Hirugarrena, edukirik gabeko politika edo parte hartze simbolikoa esaten duna. Hau nahiko sarri ikusten da. Hau da nolabait aurrak jartzen ditugunean helduen paperak egiten, antzezten. Gu balira bezala, eta esaten duen, gu bezala dira, gu baina txikian, ez? Urtero egiten da leku askotan adibidez aurren parlamentua. Eta aurra juten dienen legebiltzarrea, eta batek hartzen duen lehendakariaren papera, besteak ez dakiz zer, ez dakit nola idatzitako testu batzuk irakurtzen dituzten, da egiten duten antzerki bat. Iruditzen zaigu hori dela aurren parte hartzea. Aurren parte hartu dute, helduak bezala parlamentura eraman ditugu, ez? Hori da antzezten bat, hori da parte hartze simboliko bat. Horrez da benetako parte hartzen, ezta? Jarten arabera, 3 estadio hauek dira, nolabait esango genuke parte hartzerik ez duten 3. Eta ondorengoa, ja parte hartzen maila bat dakarte. Laugarrena da, parte hartze informatua. Proiektu bat esku artean dugu, eta aurrek informazioa jasotzen dute. Etxe hau berdez pintatuko da. Aurrei esanik ez egin. Zuek ere egoten zareten leku hau, edo parke hau, dena dela, parke hau berdez pintatuko da. Informatu itizari. Hori da, parte hartzean eskatu liteken minimoa. Beraiei, erabiltzaile diren einean, eta herritar diren einean, jakinaraztea. Informatuak direnean. 5. da, kontsultatuak eta informatuak direnean. Alegia, nolabait, gaia planteatzen zaienean, eta ala moduzko, gutxienez, iritzi bat edo kontraste bat proposatzen zaienean. Ez zaie esaten, hau berdez pintatuko da, bezi? Berdez pintatuko da, zer iruditzen zaizue? Bigarren urratxa ematen danean, zer iruditzen zaizue? Horrek ez du implikatzen kontutan hartuko danik, baina, gutxienez galdetu ere zaie, bai? 6. da, hasierako erabakia eurena denean. Beraiek erabakitzen dutenean, parke hau pintatu inbarko litzate, oso zaparra dago. 7. da, erabaki eta zuzendaritza euren esku dagoenean. Alegia, beraiek egiten dutenean dena. Adibide bat, herriko plazan juntatzen dien aurrek, erabakitzen dute goma saltoko txapelketa bat egingo dutela. Eta beraiek erabakitzen dute. Juntatuko atxaldeko 5etan, eta ingo ditugu ekipoak, edo binaka jarriko gara, karriko dituko gomak, eta ingo dugu, gaur arratsaldean, hauki ingo dugu. Hori litzateke 7. Beraiek erabaki, beraiek ideatu, eta beraiek zuzen. Eta 8. eta jartentzat, hau da, berarentzat importantena, da, umeek ideia izan, umeek hasierako erabakiak hartu, baina, eta diseinatu, eta zuzendu, baina helduekin partekatu. Nolabait helduak ere integratuz. Izan liteke modu askotara. Erabakitzen bari badute, egin behar dutela herriko plazan, futbito txapelketa bat, orduan, helduei edo gurasoei bat izan liteke laguntza eskatzea, demagun porteriak behar ditugu lagunduko porteri horiek lortzen, edo 2, guk herriko plazan, futbito txapelketa antolatzen badugu gaur arratsaldean, norbaiti eragiten dio kalteren bat horrek, alegia hortik jendea pasa behar da, ez da pasa behar, galdetuko diegu tabernariei, galdetuko diegu komunitate espazio horretan daudenei, aurrek galdetuko diete ia nola egin dezaketen edo izan dadin espazio hori guztiona, ez bakarrik aurrena, helburu ez baita espazioak orain aurrentzat, bakarrik izatea, baizik guztiontzat. Orduan, zordutan egin liteke, lauretan ezin da, ze lauretan etortzen da autobusa, egingo dugu 5etan, hori litzateke parte hartze prozesuan importantena, azkenengo hori. Beraien ideiez, beraien erabakiz, baina partekatua, inguruan dauden gainontzeko agenteekin. Helduak edo dena dela, bai? Eta orduan, modu, esango dugu, komunitario batean ekimen bat antolatzea. Ez dira indiferenteak hauek,
Baina lehenengo hiruak importantea dira norberak bere buruari galdetzea antolatzen dituenen gauzak edo ikusten ditugunean hainbestetan argazki horiek eta herri honetan ez dakit bereziki, baina badugu kalera irten eta egoteko, ez da? Parte hartzeak dakar, herritar izatea, onuradun pasio izatetik, jaso zuretzako ari gara, umentzat ari gara, baina umerik gabe. Hortik pasatzea, partaide aktibo izatea, umerik izatea, zer nahi duten. Parte hartzea beti izan behar da, borondatezkoa, ezin da bortxatu, nahi ez duenak ez du parte hartuko, ekintza txiki eta proiektu handietan aplikatu daiteke eta aplikatu beharko da, eta edatzailea izan behar du. Bai? Gero eta hor gehiago, gero eta jende gehiago, gero eta ekimen gehiagotara, gero eta esparru gehiagotara, hasiko gara hemen eta jungo gara zabaltzen. Ez du balio hemen hasi, 20 umekin eta handik 3 urtea 20 umekin segitzea. Euki behar du borondatea zabaltzekoa, iristekoa, jende gehiago ekartzekoa, ekimen gehiago egitekoa, agente gehiago implikatzeko. Aldaketak nabaritu egin behar diela parte hartze prozesuetan, ez dela egotea parte hartze prozesu batean 20 urte eta 20 urtean oraindik ez dugu ezer erabaki, ez dugu ezer egin, baizik eta aldaketak eta proiektuak egin behar dira. Zer egin behar dugu? Parke bat? Parke hori egingo da. 2 urte bete, 8 hilabete, egon behar dira lorpenak, egon behar dira, egin behar dira gauzak. Ez da, denbora guztian egotea hizketan eta denbora hitza konpartitzea, hau pasaiko dugu, aixiaren gainean. Zer da aixia? Aixiaren gainean biltz, bakarrik. Aixia da, gogoz eta borondate propioz, pasioz eta gozamen utxez egiten dena, lorpen jakinik gabekoa. Hori da aixia. Alegia, nik denbora liberrea dut eta egingo dut nahi dudana. Inor kaltetu gara. Nahi dudana. Ez daka ordutegirik, ez daka obligaziorik, ez daka lorpenik. Alegia, musika eskola ez da eixiatea. Behar bada futbol taldea ere ez da eixiatea. Ingelesiko klaseak ez dira eixiatea. Ingelesiko udalekoak ere igual ez dira eixiatea. Gero diskutituko diazu. Baina berez da, borondate propioz eta libre. Aixia da, 20 ume plazan. Zertan? Ea jaten dute. Hori da aixia. Hori badakigu guk, ez? Gure ume izan gara, ez da? Ez da aixia, sartu zaite ludoteka baten, atxaldeko 5etan eta irten 7etan. Eta han 4 paretetan, han dauden jostailuekin, oraina, orain bestea. Hori da, aixia. Eta areago joan da, parke bat, jolas parke bat, aixiarako toki bada, edo kartzela txiki bada. Pentsatzen. Aixia zer da, denbora librea, denbora galtzea, denboran galtzea, jolas librea, espazio askeak, bai? Guk oharso aldean eta egin ditugun prozesuetan, aurrei galdetzen genienean edo parke bat edo zer nahiko luketen, eta ez dute eskatzen, ez dute txirristari nahi, ez dute zaburik nahi, ez dute zementori nahi dutena da, zer nahi dute, mendizati bat, bere zulo, bere belar, bere argola, bere zirrikitu, hoxe nahi dute, hori eskatzen dute, ez dute nahi, ez jarri ezer, kendu dana. Nahi dugu leku bat, zuloak egongo dian, ezkutatuko dian, irtengo dian, gutako asko, seguraski umetan jolastu den leku horiek, pentsatu zori zela, behar bada ez atzeatu hauean ez daukagula zementuzko parke bat herrian, ez da? Orain modernoak eta aberaskume berriak eran zementuzko parkeak jartu ditugu alde guztietan. Basoak edo parkeak edo belazeak gorde behar. Eta gaur egun umeek hori eskatzen dute. Gure esperientzia beraz hori da, leku libreak. Eta aldala, helduen begiradatik kanpo. Hemen parkeak jartzen dira eta inguruan dana daude bankuak, polizia lanak egin ditzagun heldu guztiok eta egun gaitezen gainean. Nahi dutez, banku ez, helduak ez daitezen egon, bereik egon dute bereik. Ezitzailea, hau importantea da, ezitzailea bizentzutan, egiteko moduetan, nola egiten dugun, eta nola egiten dugun horretan da, parte hartze prozesuen bitartez. Bide berak ez egiten du, bai? Ez egiten du demokrazian, ez egiten du berdintasunean, ez egiten du alduntzean. Persona sentitzean, ni ba naizen hor erabakiak hartzeko, ni ba naizen hor iritziak emateko, ni ba naizen hor ideiak izateko, ezta? Eta bestea edukietan.
hemen galdera sortzen da, aisia guztiak berdina dira, denak dira hezitzaileak, nik uste dut ez. Horiek komunitate bakoitzak erabaki beharko du, zer den hezitzaile eta zer ez da. Baina, aisiaren definiziotik edo zer den hezitzaile izate horretatik, eta gero gure gizartean izango ditugun onura indargune eta izango ditugun arazo estrukturalak oso lotuta dituaz. Eta, hemen azpitian sortuko naiz adibide bat jartzen. Dagoeneko igual buruan izango duzuena, ez? Baina, hemen ralliak bultzatzen badia, horrek eragina du, bereziki mutilak nola ezten ditugun maskulinitate jakin batean, abiaduraren alde, kotxeen alde, motoen alde. Eta horrek dakarren galera soziala bizitzetan, hortik hasi. Ni alkizan bizi naiz eta guantxe da. Bi aste bertako gazte bat hiltzaigula kondizio horietan. Eta esango dizut, ez dela gauza harrigarri bat. Inor ez dela harri. Esan dut, arazotxo bat badakaula horrek. Beraz, ze aisia bultzatzen dugu, ze eredu bultzatzen dugu, horrek dakarrena. Eta orduan, bat aldatu nahi bari badeu, beste aldatu da. Ez du balio esatea, etzazu hau egin, edo gizartean, denoko egin. Hemen, aipatu nahi dut berariaz, feminismoa. Uste dut, gure gizartean, genero berdintasuna lortzeko bide hori ezinbestekoa dela. Uste dut, sakoneko arazo bat dugula horretan, nola ezten ditugun gure neskak eta nola ezten ditugun bereziki gure mutilak, kezka oso larria daukat, ze maskulinitate ereduari garan eraikitzen, nola mutilak ezten ditugun indarrean, zakarkeian, velozidadean, nola bai gainetik jartzean, botere izatean, espazioak hartzean, zentralidadean jartzean, eta neskak aldiz ezten ditugun bazterrean egoteko. Alde horretatik esango duke nesken ezketan gehiago egin dugula, erdira etor daitezen, baina mutilekin oso lanketa gutxi egin dugula, eta iruditzezat gure mutilak bereziki beste modu batean ez zibar ditugula, benetan harreman parekideak eta errespetuzkoak eta izango baditugu. Hemen daukat liburu bat ikasik atera duna, berba batzuek ezagutuko duzuen. Guztiok izan barkegu nuke feminista izena du, eta Txamanda Nozia Ditxe, hau da idazle afrikar bat, eta idatzitako liburu bat, eta Suediako gobernuak 16 urteko gazte guztiri etxea bidaltzen dien liburu bat. Eta hemen esplikatzen da, oso modu sinplean, zergatik izan behar dugu feminista, zer den feminista izatea. Ni badakit hitz honek beldurra ematen dula, eta imaginatzen dugula ez da gizer. Ez feminismoa da momentu honetan berdintasunaren paradigma nagusia munduan, hori da. Eta orduan, liburua oso liburu ederra da, eta mezi du, eta 16 urteko gaztek irakurri ezaketena eta irakurri beharrekoa. Euskalduna, ez dakat ezer esan barrik, bakarrik balio bat Euskalduna, ez da bakarrik gure hizkuntza delako edo hori, baizik euskeraz egiten dugun guztian, demokrazia pasatzen dela hori. Hemen, bentzabai, Euskal Herria. Beste hizkuntza batean egiten dena, ez dut uste berdintzalea den. Euskal kultura, auzolana, esplikatuko, auzolana da parte hartzaren gure benetako forma, gure azken 500 urtean propioki landu eta galdu deun parte hartze prozesu propioak, galdu ditugune, baina seguraski errekuperatu ditzazkegunak. Eta ja bukatzeko, aurra jarri dudan leku horretan, jarri dezakegula gu, aurra esan dudan aldiro gu, bai? Edo jarri dezaket euskara, edo jarri dezaket pertsona, bai? Aurra bada metafora bat. Demokrazia gizarremanen da sare jasangarrien eta osasungarrien eredu bat, ez da? Txikiaren atetik sartzen denean, txikiarentzako ate bat egiten badugu denok sartzen dena, bai? Eta handiaren atetik ez dia denak sartzen. Hau da, ume batek eskatzen badu, edo ume batzuk eskatzen badute, guk autobusera igotzeko metroerdiko koska bat igo behar baren badugu, bai? Eta hori jartzen badugu nolabait espaloiaren pare edo autobusetan, hori askotan egin da,
ezta? Hori guztientzako da ona. Bai? Ulertzen da? Osea, umearen neurritik ikustea mundua da guztientzako ona. Bai? Helduen begiradatik begiratzen dugunean, da bere biziki gizonen begiradatik, haientzako bakarrik da ona. Beraz, ematen dugu honek aukera, mundua eta gure komunitatea eta gure harremanak beste modu batean pentsarazteko. Eta hoxe da dena.